prest. Aztear da, 15. aste nagusi pirata. Urte hau gogoan garria izango da. Batetik, 15 urte betetzen ditugulako. Eta bestetik, aurten, orain arte mugimendu barruan gertatu diren hainbat eraso sexista, azaleratu direnak. Salbistorrek haserretu eta amorratu egin gintuen. Baina era berean, batu ere egin gaitu. Horregatik, elkartu egin gara emakume piratok. Gure arteko aliantzak sortzeko eta sendatzeko. Sorkuntza lagun izanik, hainbat kofradiatako emakumeok eskuak batuz, pintzelak hartuz eta elkarrekin denbora emanez, zertzela bakoitzarekin gure arteko babesarea irudikatu nahi izan dugu mural honetan. Eta horrela, gure erantzuna eman nahi izan diegu gertatu diren eraso sexista guztiei. Mural hau flamenkan egongo da. Gogoan izan dezagun, ez dugula eraso sexista bakar bat ere onartuko. Eta aldatori gertatu zero, denok elkartu eta autodefentsa feminista erabiliko dugula. Inoiz baino indar handiagoarekin. Prest eta gogotsu gaude jaiak, plazerez, elkarra bestuz, elkarlanean, errespetuz eta askatasunez bizitzeko. Erasoen aurka, autodefentsa feminista erabiliz, elkarrekin erantzuteko. Badakigulako, dagoeneko ez daudela bakarrik. Emakume pirata eta feministok ehunka gara, eta edonok gaude, erne eta prest. Matxiruloak ito egingo zaituztegu. Gora denontzako jai askeak! Gora aste nagusi pirata! Gora borroka feminista! Gora!